Kaixo, ni Irati naiz eta Maitaren mutil bat bilatzen dut aspertuta nagoelako. Kaixo, ni Mikel naiz, 17 urte ditut, mutil majoa naiz, positiboa, kotxeak gustatzen zaizkit. Kaixo, Maitane naiz eta mutil batekin afaltzera nator, ezagutzeko. Kaixo, June naiz eta mutil batekin afaltzera nator. Bueno, ez badatortzen no pasa nada, que yo peno sola. Maitasunean pasionala naiz, baina ez dut sorte hona aukin. Orain dela 6 hilabete, Valentzian, maite mindu nintzen, baina esen izan oso amore hona. Bihotzean mina daukat. Kaixo no. Kaixo, ni unaz naiz eta ondo pasatzera eta norbait ezagutzera nator. Eta doainik afaltzera. Da, doainik. Joa izatea eta begi politak izatea nahi dut. Hola, ni Garazi naiz eta afaltzera eta ondo pasatzera nator. Maitasun laburra izan zen eta irabilita sentitu nintzen. A ber, izan behar da mako, baina badauen horra, hobeto. Topatzen nau neska jator bat, zintzoa bebai. Berbatia izatea eta ni bezalakoa eta apur bat zoratuta bebai. Gutxienez magoa izan behar da. Ni mutil bat nahi dut, baina bueno, afariagaz ja me vale, Quiero decir.